Arala, ezker abertzaletik eragiten duen eta erantzunak ematen dituen tresna da. Tresna praktikoa eta eraginkorra. Eta guk, aralarkideok, tresna hori herritarren zerbitzura jarri nahi dugu, eta ez interes ekonomiko pribatuen menpe. Herritarrekin lan egin nahi dugu. Herriarentzat eta herritarrekin eskutik, elkarlanean. Eta hori da, hauteskunde hauetan eskaintzen dieguna Gipuzkoarrei eta Euskal Herritarroi. Bigarren mailako Gipuzkoarrik ez egoteko, bigarren mailako Euskal Herritarrik ez egoteko. Aniztasunean oinarritutako gizartea nahi dugu, orekatua eta integratzailea. Eta horretarako, gure tresna, Arala, ezker abertzaletik erantzunak ematen dituen tresna, zuen zerbitzura jarri nahi dugu, politika egiteko, lan egiteko, erantzunak emateko. Ireki bidea ezkerrari, ireki bidea Gipuzkoari.